Bihotz birikietako bizkortze orokorra. Ebalatu pertsona kontziente dagoen. Egiaztatu arnasa normaltasunez hartzen duen ala ez. Pertsona batek bat bira deitu eta desfibriladorearen bila joan. Beste batek bihotz masajeari ekin. Desfibriladorea piztu eta argibidei jarraitu. Bihotz masajearekin jarraitu, desfibriladoreak adierazi bezala, larrialdiko taldea bertaratu arte. Nola egiaztatu arnasa normaltasunez hartzen duen eta nola egin bihotz masajea. Biktimaren bularraldea agerian utzi. Belaunikatu biktimaren ondoan albo batean. Jarri esku baten orpoa biktimaren bularraren erdialdean eta beste eskuaren orpoa aurreko eskuaren gainean. Besoak zuzen egon behar dute era perpendikularrean eta konpresio bakoitzean bularra 5 edo 6 zentimetro behera zanpatu. 120 konpresio minutu bakoitzeko egingo dira. Erritmo egokia bideoan agertzen dena da.